era honek kristatu egiten nau. Nire eskubalego zabalaitzea, pozik egingo nuke egin beharrekoa. Zerbait egingo bazenu. Badakit, txirula joko dizu. Musikak tristeenak alaitzen ditu eta. Ondo da, neskato, hasi jotzen. Bai. Baina zuk bakarrik kontua didazun arazo bat da. Zertan negazioak izu behar hori, nire zegoenako lagundu. Batez, bi ere emango dizuzuen, baina nire hartzua gauzun atea. Ziurtzaude dirrik ez duzula? Bai, gaur gozean ongi asko harrakatu portzikoa eta ez dut bezen aurkitu. Begiratu berriz. Horrekin laguntzen dizu. Eskerrik asko gure. Baina oraindik ez nahikoa. Begiratu ez da orain.